Nirekin kozinatzera etorriko den lagunaren datu batzuk idatzi dizkidate eta irakurriko dizkizuet. Hementxe ditut, ea zein den. Estatu Batuetako 76 errepidea zeharkatu du. Errepide famatu hori. 2. Beste datu bat. Armak egiten zituen. Fusilak egitea zen bere lanbidea. Ai ama. Eta beste bat, 3. Beste datua, azkenengoa, intolerantzia bakar bat dauka. Alferrei intolerantzia. Ai ama, nor izango te da gaurko gonbidatua. Arnold Schwarzenegger igual. Ruta 66-en ibilitakoa da. Armak egindakoa ere bai. Eta, esateun bezala, alergia bat daka. Alperrei. Mamen, gezurrek esan aldet. Ez da bate. Dana egitea? Dana. Arrazoia daukezu. Arrazoia daka. Nei katxina, arrazoia dakazu nazu. Nundikan etorri zean, nundikan ibilizea azkenengo buelta hontan. Bueno, justu ontxe Laponiatik etorri naiz. Leku beharra, Latza. Munduan, leku guztita iritsi zean. Zeo ze falta zaizu bisitatzeko? Leku asko daudez, eta ondile da mundua ikusteko. Bai, Laponian hilabete pasaudet, trabezi bat egin deu, inari lakuen, izostuta dao, trineuakin da... Paraje, nioen bir urte honitzen eta Ikearri jairuti zitzaiten, Eta gero, junaiz, lofotonea, eta han bakaiauek harrapatzen jardun gendun, da horretiken igual, behar bada gaur, suerteko naiz. Gaur bakaiuak hau hemen janaltzen duen. Gaur prestatuko deu, eta urrengo bidea ezin izangoa, bueno, txintxilik hau txiko dugu, guantxe kontatuko igu, mamenek eundoko bidea egiteitu, eta ingo deuna da, oida, prestatu, jan eta aldi berian kontatu. Adi lagunak saio paregabiak gauta. Bueno, lagunak eta mamen, kontatuko izuen nola ingo dugu bakailu hau veneziar erara. Bale? Bai, beresi ingo deu. Ingo deuna da, lehen da bizi, egoz ingo deu. Egoz ingo deu, bakailua, ateako deu bertatikan, asalak enduko jo, espinadanak ondoko enduko eski jo, garbi utziko deu mamila, eta horrekin ingo deuna da, gero brandadatxo bat izango balitz bezala. Brandada da, birrinduta bakailua, normalen patatakin izatea, gaur ez da patatakin izango. Izango olioakin, batzuakin eta intxaur moskatuakin. Eta hori, ingo deu masatxo bat, jarriko deula gero, hemen ingo deun polentan gainean. Polenta ingo deuna da, egozi uretan, falta zaio nian pare bat minutu, esne pixka botako jau, krematu ingo deu, gatza eta piperran punto jarriko deu, eta hau izango plateran oinarri ja. Azpin jarriko deu polenta, gero bakailuan nasketa indeuna, eta geho baitari ingo deu piper saltxa bat. Piperrak ingo deuna da. Aurrena tipulina goxatu, erregozi, bertara piperrak bota, piperroie goxatzen digu aztenian, esne gaina botako deu, sukaldatu pixka gehiago, eta gero ingo deu birrindu eta iragatzi. Txukun-txukuna, lagatzeko, geho gure bakailuan gainetik botatzeko hola pixkat. Eta, hoi gutxo balitz, baita ere mendazkau tipulatxa batzuk, ingoituguna da. Garbitu, osoikan utziko ditugu, baino ondo zurituta. Ingoitugu goxatu oliotan, eta geho ingo deuna da, goxatu esti pixkatein. Goxatuko ditugu, eta orduan platera eratzeko garaien, eukiko dugu polenta azpin, bakailo pixkat, piperran krema, eta tipulatxa batzu lagungarri bezala. Latza. Latza. Oantxe jarri berria martxan. Bueno, ningotena da, bakailua egozin, eta hoi garbitzen jungo naiz. Eta zumamen, lagunduko jazu, hoi da. Tipulin hau, edo bat, zen nahi duzu. Tipulin hau goxatzen jarriko dugu, bale? Honekin nehar gutxillo. Venga, nehar gutxillo ingo zu, azarrazoi duzu. Ingo zu txortenak endu, sustarrak endu, eta lehendakiziko geruzak endu, eta goxatzen jarriko dugu, bale? Ados. Bueno, mamen, konta iguzu, zer dakazu guain esku artean, noa zu azurrengo bidaia? Bueno, bidaiari amorratua da mamen, amorratua. Bueno, gaurre bidaia inde, eta azpetiti donosti. Ondo. Bai, lehen gurtien abantan itzen azpeititik, bizekletaz, eta nahi nuen egin Eurobelo 3.
Eurobelo iru. Bai, baita ere, bai. Zer da hori Eurobelo? Ba, Europan zehar daudez rutak, ibilaldiek prestauta, ba, bizikletan ibiltzeko. Vale. Eta ruta horiek batzutan daudez prestautaia bizikletak ibiltzeko, gehi, ba, seinale guztiak indaleku beste batzuten ez daude bidiek egokitute bizikletan ibiltzeko. Baina esan behar da, Eurobelo iru, bai dago ia dana prestauta, eta da zoragarria. Eta nundi noa ibili bertzean. Azpeiti Endaia, Donibane Garazi, Tours, Orleans, Paris, eta Txarleroa. Dana bizikleta gainean. Bai. Kotxiz, la martu kasu salsotja. Bueno. Eta noaino gumerteta, gero handikan. Eta handikan pasatzen txeaz, Alemani ondotiken, Dinamarkara. Dinamarkatiken Oslora pasatzen txeaz. Bai. Hor ferrian pasau, berda? Vale. Eta gero, Noruega erditikan Trondeinera. Trondein bukatzen da, ibilbidea. Eta Noruegan otziten zako la ruta los peregrinos. Berez, alkartzen da, Camino Santiagokin Espainian Lisboaraino juteko. Eta zenba denboan pentsatzen zu idan aitea? 3 urte, 4 urte, zenbat hartu beretu zu vuelta? Berrotamar, ez dakit, bueno, geratzen zaitxit danea 3.500 bat. Nik uste dute 3 hilabetien edo ingo detela. Lehen hore kilometraje horiek eta gutxi gura bera 3 hilabete hor nun baiti ibili naiz. Bai. Jope, eta orduan zure bideaia guztiak bizikleta gainean dira? Ez. Orantxen ibili naizena Laponian, por ejemplo, abioian junitzen ibaloa, eta inarin egin gindun trineuakin, ibilbide bat. Bai. Eta trineuak zerrekin bultzata? Gu. Zue bultzata? Gu astuek. Hori da. Osea, ez lurroreinakin, ez motorrakin tiratzen, ez trenegoa, baina zue tiratzen trenegoa. Bai, handaudez txabolak, refugioek, eta zuk ematen dezu janarila, hornilua, kanpina bazparere, eta batizbai janarila. Eta 10 egunien, buelta, ziarka, inarin buelta, ospizka pasau, ura lakuan bertan izostuta nola dauen, lakua bea zulau, askorakin. Arrantzaiteko zulau, ura lortzeko? Ura lortzeko, eta kozinatzeko. Niko atzen nahi zion ginean Finlandian, nola arrantzaitea jun ginean, eta nola ematei zuen hori da, zulu hain, atea, pusketa, eskerrak, porque bestela... Dio, kaina bera txiki-txikitia. Bai, supermerkauetan egoten dira saltzen. Bai, berezera. Eta, zezan behar nizun, zu beti bidaiatzen, hau zera, zure hogi bidea, ontaz bizizea, o nola dijoa? Nere hogi bidea izen da, lehen osan desun bezala, kooperatiba Armana. Vale. Antxinako armak egiten ditugu. Antxinakoak, polbora beltzakin, kargatzen zian, bolia sartzen da, eta... Eta hori estan daiteu, eta bolateatzea. Baina tiro bakarra daukezu. Tiro bakarrakoa? Bai, eta horrega... Eta nun itezen ditun arma horiek? Bergaran. Bergaran bertan. Bai, eta orain dikean jarraitzen debe. Bai, Bai, eta horiek iten diaz... Eta orduan jubilatuta zaude? Bai, bueno, jubilau ez, prejubilauta. Esaten zuma gazte zaude, eta bai, ez da berreza, Eta prejubilatu zea, eta zure nahi azertan, bidaiak dain, Osasunak laguntzen duen bitartien, bizitza esprimiu. Ondo, eta zer da kasu, hilabetero o nola da kasu antolatuta? Bai, urtia, bai. Bai, bueno, niku... Hau nabazu pusketetan ni, bale? Hemen gozatzen jarriko deuta. Bale, ados. Lehendabiziko geruzak enduko jo, hauxe. Bai, azala, gaineko. Azala, bat, eta hori, bai. Hori kendu jo. Hori bat kendu hau. Bale. Horra, eta hori nik enduko jo bat bitzea. Negua ontsa bukau da, eta ni negua da elurra. Negua elurretan pasatzen zu? Elurretan pasatzen. Eta orduan, azkenengo urte hauetan, hemengo neguek diez erdipurdizkuek. Bai. Eta... Elurra iteu, baina zituan junitea. Hori da, bai. Eta azkenen ondala, ez dakit, 4-5 urte, junitzan Japonera, eskiatzea. Elur hautza bila. Arra nivela, ikusten dezu, han benetan dagoela hotza eta elurra. Joan di mantentzean hori da. Eta asko, izugarri asko. Orduen, urrengo urtean junitzan Noruegara, urrengo urtean berriro Laponiara, eta hor nabil. Orduan, negua, elurra. Bai. Elurretan zeitezu, bizikletan horretzea ibiliko? Ez. Bueno, bai, aurten ibili naiz. Eskiatu, bai? Intzia garrita gurpila, no? Bai. Jope! Bai, hemen ez dago ohitura hori, fondoko pistatan, daudez bastarrak prestauta,
Peraltiakin, ez da peraltiakin esatean hola. Bai. Elurretan bertan zulo sakon bat egin, eta ibilbidea bizikletantzako, eta kurpilek dauzkabe punte pasa bezala. Kuteseaz, como Dios. Bai, Bai, zoragarri. Ez tezun golpeik hartu, estripo itxerrez balatu. Eretxezeaz, baina elurre bigune da. Bale, orduan ondo. Bai, orduen, hor pixkanaka bizikletan aztezeaz. Eta bizikletan, agustu arte. Eta neguan, bestela eskiature bat egiten dezu? Bai, eskiau pistan da mendilan. Jope, hoi da hoi sasoia. Eta esatezu, hemendikan ibiltze zehala eskiatzen, eta guaine kanpo asko juteza, baina hemen ebai ibili izan zea eskiatzen, ose... Bai, hemen elurra egin duenien, behitu, konfinaminto urtian, 21 kriston elurra intzuen, erregitako garai inguruen, Gabonetan. Eta izan zen oso kuriosua, porque hemen elurra asko botatzen du, 10 urte pasatzen die berriro asko botatzeko. Bani junitzen, etxetik erten, azpeitin, jarri azalak eskilai, xoxotea igo, eta eskiatzen xoxotetik azpeitira berriro jetxen ditzen. Herriraino? Herriraino. Katxi da, Amar, oide marka. Bai, benetan, Eta zuk usatzen duzu, ostra, juntzea munduen zehar, olako lekutea, baino, etxien bezala, gusto hori. Ni gustatuko izaten, zauz kondartza noiz iztezean, Bueno, ez di askotan egoten, Kanpineio eta kanpinetik anbera. Arra izango zan, Arre pixketa iteko bai. Bai. Bueno, bakailua egosten hasi zaigu. Vale, utziko duna da ondo egosten geho ondo mamila teatzeko. Hemen dakauna olillo pixkat, jarriko dugu tipulina goxatzen. Eta bitartian jungo geha galdaka baino, bertan dago gertu jateko prest, eta prestatu du bakailua beste erabatea. Oazen ikaste. Eguerdion, Joseba, Julen Naz, ongi etorria Galdakora, gaur gertu jateko prest ezagutuko dozu. Gertu etxera janari eramateko denda bat da, oindala urtebete zabaldu noan, eta hau zabaldu aurretik egon nintzen jatetxe askotan, nire lehenengo pausoak Andramari jatetxean emon noazan, hemen Galdakon bertan, eta gero Bilboko jatetxe txiki batera, handik Aizianera joan nintzen, Zuberora joan nintzen Oiartzunera praktiko batzuk egitera, eta azkenean hostelaritza parkatu apuruet, eta arategi batean sartu nintzen, sukaldari moduan, etxera eramateko janari egiteko. Alde batetik deko guz eguneroko platerak aldatzen joten garenak aste barruan zehar, gozoak bebai, postre batzuk, eta beste aldetik pasteurizatu batzuk, ja bizi luzeagoa daukienak. Adibidez kaioak, edo txarriankak, edo karrierak, edo behi bustana bebai. Nire ustez nik egiten dudan sukaldea betiko sukaldea da. Sukalde klasikoa, emekoa eta simplea. Platerra arrakastatzuenen artean ensaladia rusa, oilasko albondigak eta gaztaitarta bi mota dauzkagu, bai biek saltzen dire oso ondo. Edadi guztietako jentea datorrona, gehien bat adineko jentea edo, 50 urtetik gorako jentea bebai, baina, nabari da nok gaztetan dagoen gehiago edo gitxiago. Gazteak igual apuru egitxeago gaztetan daurie, bai, daneri dator. Eta orain, heldu da momentua eta sukaldera joango gara Klub Ranero makailoa egitera. Hemen gauz gertuko sukaldean eta hemen Euskal Herri mailan bakaio tipikoenak azkenean pilpila, bizkaitarrerara eta Klub Ranero gaur egingo dugun errezetak dira. Hasteko, tipula ipiniko dugu erregosten, ondo erregosita dagoenean, piperra botako txugu, piper berdea eta piper gorria, nik pikilloko piperrak erabiltzen dudaz. Platerra hau oso bizkaitarra da, oso bilbotarra, hau Bilboko Klub Ranero izeneko jaio zan, igel jokora jolasteko batzen ziren kideak, eta gero bazkaldu edo afaldu iten eben. Orduen, egun batean sukaldariari bakailo zerrak itxi ateraiako zan, eta errezeta luzatzeko hortura joan zan, gehiago urten daiten. Hemen bateko gure barazkiak ondo erregosita, ondo karamelizatuta,
Eta oin bizkaina saltza botako txugu. Hemen beti saiatzen gara denboraldiko lehen gaiak erabiltzen. Adibidez, gaur kantauri itxasoko gantxoak delkoguz, adibidez. Gertuko produktuak dekoguz, hortik dator izena. Eta baita ere, beste esan nahia, gertu prest dagoela. Saltza edo barazkiak egin da dagozenean, makaiorekin sartuko gara, makaioa konfitatuko dugu. 10-15 minutu pasau dire eta makaila hauaia konfitatuta dago eta ja atara ingo dugu. Pilpile atereko txegu eta platera ingo dugu. Platera aurkezten goaz eta, gaur Joseba gure etxera etorri zarenez, taperretan ipini beharrean, platerean ipini dugu. Daroa pilpile alde batetik, bizkaiterre saltza beste batetik eta barazkiak oso arrakastatsua da. Joseba, hemen dekozu gure gaurko proposamena, Klub Ranero makaioa, eskerrik asko, eta agur bero bat, gertutik, aldakotik. Aupa Julen, eta aupa ititu zuen jaki guztiak, itxura, sekan guztik, eta gero, bakaioi egia esan, hola, barazkikin ondo jarrita, egia esan, hoi gertatu zan beti gertatzen dian bezala gauzak, zoze falta da nien zoze jarri, eta gero, zoze hobi ateatzeala, ez da, askotan. Bueno, egia esan, bezarka da hondi bat, mila esker, eta ikasi deu, zetxuku naite zuen bakaioi Klub Ranero, eta gainean, pilpila botata. Bueno, bezarka da hondi bat, eta gurean gehatuko beha, hemen, egozi zaigu bakailua, ingotena da, atea, ez da gehiagi egozi beharre, ikusiko zu nola, bitu, Azkarrek irutu altzaizu, hemen reportaia ikusten egon eta 5 minutuan behitu nola dakaun ja bakailua. Inderra. Behitu. Bai, dana soltatzen. Bai, ez da gehiagin bihar. Sartu, egozi txiki bat eman 5 minutu, eta listo. Eta hemen, tipulina jarri dugu martxan, eta hemen hasiko naiz kuskuxa iten. Inbiar deuna da, behitu. Polenta, eskerrik asko zuzentzea batik, ni buruak akako gutena bezala gateta. Hemen ingo zuna da, atzekalde kendu, puntxa kendu, eta geruza kenduko ditugu, baina osoikan utzita. Bale, ados. Venga, zure kontu, hemen dazkau, lau tipula txauek. Eta, mamen, jubilatu aurretik, o prejubilatu esan desun bezala, bai jute sinalare bai bidaia mordo bat itea, baitare elurreta, baina kogo hundila zendun, ja, guztiz dedikatzeko bidaieta, ez da? Bai, azkenien 40 urte ondoren kooperatiban errez izaten da, 40 urte lanian, gauza danak bizitzan presaka indituzu. Bai. Eta... Asteburua beti moseatzea, zubi bat itezu moseatzea, oporrake bai beti... Eta juntzea leku dan eta desiatzen etorri zehaz, berriro, ez dakit, inder gogori gehiago azetzeko. Eta ikusten dezu, zure bizitza badikula aurrea. Eta urtiek ez debe barkatzen. Gu, ez dakit nola esan, 80ko markatan, ibiltzen ginean korrikan, gero bizikletan, probak egiten. Baino, urtiek, esan detan bezala ez debe barkatzen orduen, nik esan nuen, bitu, ondik sasoie badao, eta... Akorden berdet, Eta? 2016-en ja esan nuen ere buru izan ion, se akabo. Ja, egindet nahiko lana, eskerrak ondo egindet, eta nik uste dut badauketela nahikue lasai bizitzeko. Ez de nahi gehiago. Claro. Ba, etxia pauta, ez de bestia, semia baldazkazu. Ez denborek euki. Jama. Jakintza zue ondiken, Orduen, bai edo bai, garaia oin da. Eta zuk, benetan, azkenian, kanpo hartetzen dezu, eta disfrutatzen dezu, gastatzen dezu, baina hori izaz egiten, lehenuotiken, egin dezun lanan ondoren. Osa, zure denborakin ordaintzen dezu. Ez dezu diruakin. Zuk pasaituzun urte guztiak 40, errez izaten da, Errez izatea. Bai, askotan esatezu, asteburua bizi naiz, baina asteburuan lan mordo bat indetela, astegunian, alegia. Eta gero, oporrak dituzu, baina urte guztian lanien ibili naizelako. Eta atzun naizenun, lasai hartu eta horta dedikatu, ez da? Hori da. Hortako, denboa biharrezu eguneko libre, patrikaia nahiko bazen eukan. Hori da. Ilobak eta nahikue daukebe, nire aldemenien, osak ez dut gehiago lan egingo. Ondo itezu. Eta...
dana gastatzen basure, ondo. Baita, bai. Hori bat ezatezun, zuk bizitza bukatzen bazaizu, eta kaxa bukatzen juten basea, eta dirua lin bakazu, gaizki, ez dezu ondo kalkulatu. Hori da. Baina iritsire egin behar zaizu, Arrazoia galanta. Arrazoia galanta. Baina iritsire egin behar zaizu, ezintza eskian ibili geho, ez da? Bai. Baina, bai baita ere, kanpo hartetzen dezu nizuk badakizu, eskerrak bizigean lekuen, nola bizigean, da kanpoen zenbat dirokin bizidan jendia. Eta hemen gehiagi behar dugu, alde guztitatik, arrazoi den. Alper gaztau egiten dugu. Bai. Orduen... Alperri gaztau, dana behar dugu, bizileta daka baino berrilla berdeu, kotxiak baino aldauen behar dugu. Dena. Eta hola, baino ez da horratzen, ez da? Beti zaude konsumismoa hori beste batzuk dira konsumismo, eta besteak consumismo. Con el mismo. Bai, eta azkeni... Eta con el mismo, hola, aguantatzezu. Azkenian da... Hori nirean esatezin, beha da konsumismo, eta nik konsumismo jersey, konsumismo pantalón, konsumismo... Ai, ama. Bera reziklatzen bere buruakin. Bai. Eta ala izan behar du, ez da? Ez alda ala. Zergaitik ez? A ber, lana zuretzako egiten dezu, ez da? Dudio gabe. Bai. Bueno, nola zoaz horrekin? Bueno, hau zurituta daude, ez dakin nola nahi Txukun eta garbi, ezin hobe. Beitu, txiki hau txikiak gatu da, baina kendu jozun beste garuza bat, honita honire bai. Bai, xamurra galitzeko, nola figurretxo izatean. Txukun eta garbi biliko garre bai, ez da? Baspare. Ondo. Bueno, hau ezek, hemen jarriko ditugu goxatzen olio pixatekin, eta bidai hau guztiak. Bai. Nola iteituzu, bikotian, lagunekin, norbaitekin gelditzezea, bakarrikan? Bueno, oin, egila da, viaje luziek egiten ditutanien, bi hilebete, 3 hilebetako bakarrik ertetzen dut. Bakarrik ertetzen, egila da, zaile da, ondeste denborako jendia aurkitzia, ez da, bizikletan ikuteko. Zato, oporretan igual, bale, zenba, 6 hilabetea, bale. Zea berzen elaundu bihar izun, ez da? Ze ondo, ez da? Jode. Hombre, horretik ba, oin aprobetxau, berda. Gustatuko ziteiten launtzia. Baina, egile da, oin, aukera gehiago dazkeu, emakume taldiek sortuta daude bizikletan ibiltzeko, eta diez, oso ondo antolauta daudez, ez dago kompetizioiken, eta horri biltzen zehaz, bai, bidaiak egiten duzu, 2 aste, 3 aste gehienaz jota. Baina bai gainantzekoak bakarriken, bai. Baina... Eta beti bidea horietan bakarrik ibiltzezea, onai gabe beti norbait topatzen dezuta, norbaitekin ibiltzezea. Danok nahi deun matematekin ibili. Bakarrizketan ondo egotea, beti arrazoia dakazu, baina norbaitekin diskutitzea gustatzen zaigu, ez da? Hori da. Eta segun noa jutentzean baita ere, estatu batuetan pasatzen zan bezala, moteletan esaten zizuen, etxaite jun bakarriken, Nuevo Mexiko esazu bakarriken pasautan ikusten, Jesus, da zer dago Nuevo Mexikon bakarriken nez juteko, eta eskean imigranteko fronterak eta pasatzen die, baino, han ere topatu nuen estatu batutako emakume heldu bat, 73 urte zauzken, berak, bizikletan zihuen, eta bilon artien 10 egun batea, Iztuan harremanak ingoituzu horre bai, ez da? Bai. Eta nik uste, asko zase sanua diaz, ez dakit nola esan. Aberatzo diez, por supuesto, porque zuk ez dakezu inungo lotureiken pertsona horrekin, gauzak oso garbi dauzkezu, berak esan zien, nahi baizu batea jungo gea, baina lotan ni moteletan ni bakarriken. Bale, oso ondo niretzat importa, ni kanpina ere badauket, eta ni kanpinan da behak ite zuen gantxilua. Gabaz gantxilua egiten jartute zuen, bai. Orduen, bai, por ejemplo, Nepalen, beste bidei baten, alkartu nintzen bakarriken nijuen, emakume batekin alkartu nintzen Esloveniako emakume batekin, da 40 egun batea egitugu. Orduan, ez preparau gehiegi. Eta ze hizkuntzatan komunikatzea? Inglesa. Inglés parlantxin. Inglés parlantxin. Bueno. Onomatopeias, no? Bai, inglés indio, esaten detena. Ondo. Egia esan, hori arra izatea zeatikan. Ni haibez, inglesez izteitezunian gaina, Ingalaterrako batekin o Amerikano batekin, etzea ulertzen. Baina itzeitezu japonez batekin inglesez, fenomeno, Dipiluak inditua bezala. Fenomeno, hoi danakin. Hala izatea. Bueno, hemen, tipula txauek, martxan jarritut, baina ez zaizki bai berotzen. A ber, pizkat energia gehiago emango jot, bale, hemen indetena da, tipulina barroa, piperrak bota. Kixin berdete. Piperrak, pizkat, sukaldatuko ditugu, eta sukaldatuta daudenean pizkat,
esne gaina botako jo, gero birrindu eta krema prestatzeko, bale? Vale. Hemen, inbiar deuna da, polenta bota, goxatzen utziko deu, neurtutan ekanura, dana bota jot. Eta hor, ingo deuna da, polenta, ia prestakaunian, gero esnia bota, eta krematu ingo deu pixka, bale? Beitu gaina, hemen, ustez, ur gutxi dakatela, eta pixka botako jo, ja, harrapatzeko. Esniakin laguntzeko. Bai, esniakin laguntzeko, eta honei bota berdiuna dare baikatza, eta piperra. Sosito ez geha ibiliko, ez da? Sosito ez geha ibiliko. Ez. Alegria. Eta jakiak inda nola moldatzea hor, alde batetik bestia behitzezean ian. Hori da. Danetik jate aldezu. Bai, azkenian ikasi berdezu moldatzen, jutetzean, donde fueres, haz lo que vieres, osea, eta jan batiz baitez, da? Baina alegintzezea estomago ez zaitzen, ez da? Bai, hor pikantiak inda bestiak eta... Kontu handia. Berakuak eta, Hori, importantia. Bai. Baina, bitu, baratzuia, tipulia, arroza. Mundialak dira, no? Mundu guztian dago. Bai. Orduen, jutezean lekuan espazu gustoko janaria bilatzen, erosi, kosinau, eta aurrera. Bai. Ondo, eta asko tokatzen zaizu kosinatzia? Bai, bueno, bizikletan juten ezenin, beti hornilo txiki bat, ematen de. Bai. Eta, bueno, neurriak eta hartuta dauzket, eta nire arroza atunekin, o berdura batzukin, o bai. Berko. Adibidez, topatu ezunetikan, zer da gehien harritu izun janari ez dakit, o tokatu zaizu ez dakit, igelen bat, o kokodriloen bat, o zeo la berezia jatia? Bueno, kokodriloa Afrikan januen. Bai, Bai. Eta gustua dauke oliasko janarian gustua da. Bai. Bueno, guen kontatuko izkio, guen dikan, eske hainbeste bideia eta hainbeste historia eta ez dakit azte guztiak, gatu berko zemen gurekin, Bueno, etorreko naiz berriz. Etorreko zea, gu zaila ingo gea. Bueno, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, eta bueltan, ingo deuna da, baekailua ja olioakin birrindu eta intxaur moskatua bota, hemen, beitu, piperrak, ze itxura dakaen, ja, olio eta bere tipulinakin, da ingo deuna da, esne gaina bota, eta murrizten utzi, zeituan birrintzeko, eta esan dakua, jungo gea erreportai bat ikustea, Rojo Negro tabernara, eta bertan prestatu dugu, beti bezala, zerbait goxo-goxua, eta ikusgarria. Pasen ikuste. Kaixo, Luken Bigo naiz, hemen gaude Donostin San Martxal kalean eta Rojo Negro aurkeztuko dizuet. Proiektua otsailean hasi ginen, proiektua dator Baserri Berri taldearen espantziotik, Iruñean Baserri Berri taberna jatetxea daukagu, dela gure zentroa eta gure bihotza, eta hortik hasi ginen, lehendabizi Gasteizela, ni Gasteiztarra naiz, orduan hasi ginen Gasteizen Asia tabernarekin, eta orain hurrengo hiria Donosti zen, ez? Eta gero hurrengoak, Auskalo Bilbo ere pentsatuta daukagu, agian ere Donostin besteren bat, horretan gaude. Rojo Negro azkenean Donostiko betianiko taberna bat da, eta egin duguna da pixka bat berreskuratu nola aurreko taberna eramaten zutenak duela urte asko hemen egiten zituzten baskariak, eta orduan egin dugu pixka bat saiatu hori berreskuratzen, baina gure puntuarekin, ez? Gu azkenean gure basea eta gure filosofia da sormena. Zaporea beti da garrantzitsuena eta dena ongi sukaldatu egotea, baina sormenarekin da basea edo garrantzitsuena, ez? Gure dekorazioa ere oso ezberdina da, birziklatutako materialekin eginiko obra bat da, eta horrekin lotuta sormenaren mundura heldu, ez? Taberna 3 zatitan gutxi gora bera dago bananduta, terrazan badauzkagu mai batzuk, zerbait hartzeko eta bazkaltzeko, gero barra, zutik egoteko, eta gero badauzkagu maitxo batzuk ere, igual pentsatuak pixka bat bazkaltzeko, ez? Bueno, ezagutu duzu taberna eta orain guazen pintxoa prestatzera. Gaur prestatuko duguna da el donostiarren bikini. Azkenean da bikini bat, badakizuen ez da, sandwich motatako bat, gaztarekin, baina egin behar duguna da Donostiko pintxo famatu baten inguruan eta pixka bat transformatu, ez? Donostiko pintxo tipikoa da pintxoa la donostiarra, ez? Bada, arrautza, egaluzea, piparrak,
tipuleta, eta guk egin dugu pixka transformatu, jarriko diogu maionesa siratza dela Tailandiako pikante bat, ogita artean sartuko dugu, gazta apur batekin, gu batez ere egiten ditugu pintxoak momentuan. Barran bai egiten ditugu pixkat ezberdinak, baina batez ere momentuan eginiko pintxo ezberdinak. Sormenean inguruan batez ere. Gehien sartzen duguna bai hemen bai beste Gasteizen eta Iruñean bonbeja da. Eta da, ardio piltxo bat, briots bat egiten dugu ezetasunean. Sartzen diogu barruan esnearekin eta boiurrarekin eginiko maionesa bat, eta goian jartzen diogu arkumelepoekin egindako sukalki bat. Bikinia edo sandwicha prest dugu, eta orain joango gara taiyaki makinara eta bertan bukatuko dugu. Goizeko 9:00-etatik 12:00 arte, bai bat dauzkagu pintxoak barran, eta egiten dugu osari edo brantz nolabaitekoa, egiten ditugu tostadak momentuan, urdai aspikoarekin, aguakatea, isokina, pixkat denetarik. Eta gero, 12:30-etatik aurrera, jagazten gara razio eta pintxoekin. 3:30 laurak arte, eta gero berriro gauean, 7:00-etatik 10:30 arte, egiten ditugu ere pintxoak eta razioak. Eta gero ere badaukagu menu bat, egiten dugula degustazio menu bat bezala, dauzkagun razio eta pintxoekin nola nahaztuta, eta hori egiten dugu egun osoan zehar ere. Amuarrain arrautz batzuk, piparra maionesa bat, eta koiu malga. Hemen daukagu gure pintxoa bukatuta, eta hau, eta beste batzuk probatu nahi baldin badituzue, etorri rojoi negrora, Donostira. Mila esker. Haupa Luken eta haupa zuen jake guztiak. Ai, ama, ze gauza goxuak iteituen, Latzak. Ta gu hemen. Aber, bukatzen deun hau, dastatu bestela hemen hasi berga. Babia da jola. Babiatzen. Bueno, bezarka dondi bat eta ea ikustegean. Gero arte, gurian jarraitu behar dugu. Hemen inberduna, mamen, behitu. Hau, goxatu zaigu, behitu ja, ze kolore hartu du. Eta hemen ingozuna da dena, birrindu. Bertan. Oido hemen. Nahez, unan igual bertan Vale. galdezu, ez da? Bertan. Venga. Eta que igual iragatzi ingo dugu, ikusiko dugu nola galditzen dan. Vale. Eta ingo duguna da, hemen emango zu beste ontzi txiki bat, eta gero bertara iragatzi, bale? Bale, oso ondo. Venga, hemen tipulatxak, goxatzen nahi dia, falta zeiena da, goxo puntua ematia. Goxatu bai, baino gozori gabe, eta guain goaz gozua bautatzea. Bale, eskia otako jau, horrela xe. Eta, a ber, hau barro, oso ondo, hau listo. Txe goxua estilla. Bueno, mamen, konta eguzun, zein da ibilizean leku guztitatikan gehien txunditu izuna, o zerrekin liuratu izuna, edo... Begira, egila da, jun baino lehenuo ohitura dakeu beti gauzak behitzen jarduteko. Bai. Eta askotan gero gertatzezatzu, berta jatzezaz da lehengo golpe hori galduta daukezu lehenotik ikusi dezulako. Ja. Hoi pena da, ez da? Pena da askotan, ez da? Oso, Bai, eta gero esan dizula, las aurora boreal, eta argazkitan kristona, eta gero airea ikusi, eta ez da, inbestekua. Realidadean ez da inbestekua. Gero, osea, ostadarra polito da. Hori da, bai. Eta gertatu ziten, estatu batea junitzen nien, Ruta 66, bukau nuen, eta hilabete baten ibili nintzen kotxe alkilau eta Parke Nazionalak ikusten. Da, geratzen ziten denbora, astebete bat, eta esan, jo, niko izengoet. Eta Euskaldun batekin tope inuen, Bilabonako gizonezko bat, San Franciscon, eta esan zin, beitu, onja gabonak gertu datozte, eta ni urtero juten naiz Jaboira. Eta, jontxo, Jope. beitu, ze idea hona eta bai, handau beti igualdi ona. Eta hemen hartzen dezu abioia, Honolulu eta bale. Ostras, ze baiz. Hartu nuen buelua, eta junitzen. A Honolulu. Bueno, Honolulu, hori ni txintxili gagat buen digan, Itxea otzein nuen da, nuntzaude ba hoin da. Honolulu, bala letxe. Inoketzen sinisten. Ai, ama. Eta benetan esango izut, lekuen ikusgarrile da. Porque dauke bizitza bat, Bai, osea, zuk estatu batu pasaituzu, desiertoak pasaituzu, Parke Nazionalak ikusi dituzu, eta bar, baino,
arean jutentzeaz, da, olakotxe salvajea da, inguru, Oso basatila ez da. Oso basatila da. Eta dauke vegetazioa ostruek janite zaitue diena hundilekin. Nola? Arbolan ostruek, olakotxe hundile diez, sekulako estalpea itizue. Aterkila bezala, ez da? Hori da. Eta, ze gertatzea, egunero, daukezu, udara eta udazkena, batea. Paseite dugu hemen. Bueno, lehenbailen jun. Lehenbailen jun berdeu. Bai. Ekatxila amaz. Baina nahi zu bezala prejubilatzeko bendigan gehatzen zait. Ekatxila amaz. Ez ondo egiten. Bai. Baina, bueno, prestatzen gungonez. Vale, zu galdeu. Ba, beitu, nik egitea esan etxian dakate bai, hola, esatea ba, mapa mundila. Bai. Eta hor dakatan apuntaututa, ba, Indonesian, da Jakartan, da Australian, eta Sudafrikan, eta Hawaii dakat gorrillan. Porque gero dazka txintxeta batzuk gorrillak noa nahi deten jun. Vale. Eta Hawaii txintxilik handakat. Bai. Inorrek ez dizu gaizkitzeiten Hawaiietaz. Ez? Desto si. Ke ba? Ez aldakar ez dira, mundu guztikala, esate, oazo garestia, gala, ez? Ez, gero gertatzen da... Hau ondo jubilatu da. Hombre, ez. Baina, baita ere, da zu noa jutentzea zen eguna pasatzea, Hawaii barruan. Hori da kontua. Claro, mendi bueltatita juten bazia, ba ez tezu gastatzen, egila esan. Estrangero danak etortzen dira Espainira eta, Barcelona, i Madrid, azate jozu. Jun, zaite Salamanca asko ez tezu gastauko, ez da? Hori da. Bai. Bueno, hau, itxura badaka honmen indeun brandadatxo honek, ezin hobia. Hau, listo dakau. Hemen noiz benka bi vuelta eman, ez zera peatu ingo zaigu, esne pixka bota jo, eta bain ura de bai. Eta hori? Ainaiz, gehiago. Bai, eman bildurri gabe. Bueno, eta zerbait txintxilika gehatzea altzaizu nahi Hawaii esan deten bezala? Bai, bueno, Oceania ez nahi sekula jun. Australia eta Nueva Zelanda. Eta badauzket, ia ruta batzuek anotauta nun ibili bizikletan. Eta dago, ruta bat, iparretik egoa. Luzeago, ez aldakazu ezer? Iparretik egoa Australian? Ez, Nueva Zelanda. Nueva Zelanda, bai. Egia esan, Nueva Zelandare txintxilikar hor txintxeta dagate bai gorriak. Zeatik anibilin izan Australia, aldean geho Indonesiatik anindu huelta. Baina enitzan jetxi Zelanda berrira. Eta esategue juteko mokua dala. Leku bat, eharra, esaten zen bezala menditsua, berdia, itxasua. Oso basatia dala. Hobeto da leku bat ondo ikusi, ez 10 gaizki ikusita eta presaka ikustea. Pasa, argazkiatea eta junda, hane hon naiz, bai. Egon naiz. Egan. Txoia pasian bezala, Hori da. Ondo. Bueno, eta mamen, ez dakit, ikusi etor zenbat katxarreria ekarrituzun. Bai. Biziletan gote zenean, ez dakazu bizileta, trampakin o trampa gabe, bateria aldaka horrek. Bateria hemen. Hemen, vale, enun gutxo espero, Oso ondo, enun gutxo espero. Orduan, pedalak eman da eman. Pedalak eman, eran, eta pedalak eman. Ez da gutxi. Bai. Eta, ze gauza eraman dituzu zurekin, zer da, ezin desuna astu eta ezin desuna, bertan utzi edo zuekin eman berdezuna bai. Beti eman berdet, kanpina, loiteko sakua. Bota bertara hau, bale? Loiteko sakua, esterilaz, eta sukalde txiki bat. Hombre, gero beti goten dia, botikinak, GPS-ia, baina erropa ja aldan gutxiena, beti izaten da nik, aste betian ibili baldimazeaz, hilebete, bilebete, 3 hilebete, berdinakin. Noiz benka garbiu eta aurrea. Ona, ulertze izut. Gaina horribilita, gaina asko oso garrantzitsua izangoa. Ez amatia sama hundila, ez da? Gero eta sama gehiago, gero eta okerro. Zuk amestu berdezuna, amesten jardun dezuna, egi bihurtzeko ezin jozu zemat eta obstakulo gehiago jarri, kapritxoakin. Ez, egin berdezu, egokitu, zu dekozun inderrako. Eta txukun ibiltzeko, alegia, ez da? Bai. Eta, orduan, hor da aldakazu, ekarrizun hori alda eramatezun dana? Hortxen ematitut danak. Jende askok ez du ulertzen, nolako poltsa txiki baten, gaur egunien materialak egile da... Oso amoldatuta daude. Orain dala 40 urte, 50 urte ikusten dituzu erropa bat, kamisetak, txaketak, eta da una gozada.
hemen honea etorri zian, nola da, apoiatu hemen lasaiola, apoiatu lasai. Etorri zian espedizioa intzuela, tximist espedizioa horrenengua, Everestekua. Eta bota batzuk, ekarri zitu nenea. Eta esatzen bota horiekin, bada ibiltzek, bota horiekin. Ego txamarra, sokak, bestia. Esatzen zu, hoi kristua, Egia da, sekuleko nortasune baloria dauke garai hartan nola itse zituzten eta erropa haiekin, ezta? Eta gukoin gaur egunean dauke txaketa bat, eta txaketa horrekin daukezu egun guztirako. Ez dezu lo egiteko, baino gainatzeko dana, bai. Eta gaina gazu txaketa bat irikiten diana, geho ez dakiz egiten dala, geho boltza baten sartzen dezu eta holako boltza baten sartzen da. Niretzako importantiena da, gauza guztiek murriztu. Leku txiki baten gordea aldi zatia, ez da? Lo iteko sakue, txikitu. Eta dios, lo iteko sakua. Bai. Denda kampaina. Bai. Kalen italde zulo. Ez altze biltzen ozakit, igual... Bai, batzuten juten eiz ostaleta, bestetan moteleta. Baina kanpina ikusten baldin badet, nik kanpinen nahiago dut. Bale. Eta zergatikan, naturakin bate oteko beto edo... Askozaz. Baita ere, juten eizen lekuetara, ingurue, badakit lenuotiken, leku politiek ikusiko ditutela, lakuek, mendibiriek, eta, hombre, aldegintzen eiz, kaminon duen, por supuesto, ez geratzea, ez da? Baina, bai, naturakin lotuta bete. Eta nola lotzen dituzu bidai haue guztiak? Ja, rapatzen dezu norbait ibilidana, o jutezea a la aventura, el plan ez no hay plan, o nola lotzen dezu idana? Bueno, plana egunean inberdezu. Ez dakizu egunean egualdiakin, hori da. Agiruakin da, no? Bai. Baina, gaur egunean, eske, alucinantea da, jendiak egiten duna, dana publika biteu. Sare sozialetan, GPS-iakin, blog personaletan. Eta gero, eharra da, nahi horrek harritzen gehiena, jendia informazioa eskau, eta nola, eta ze jator ematen dizuen dana. Zu baldakazu bloka bat, edo ikmirko zu, zea bat. Bloka hemen dauket. Bloka. Bai, ez aldezu inbiar zerbait hola, ez dakit. Bueno, nik nere... Podcast bat, gaur egunain faman da ona, oseo zein biharko zu, irratian da grabau izan ditut gauzak, eta bai hor badaudez podcastak. Eta gero, nik kooperatiban lan eginda, bertako produktuakin nola egiten detan bidaiak, behaien horri, web horrien... Hor kaleratzituzu, argitaratzituzu gauzak. Hori da. Bai. Ona. Bueno, hemen da gau polenta, Hemen pixka behatu zeidatzen eta kurmito pare bat behatu zaizki, baina, bueno, eman diote gurra palakin, eta ni uste eta hau, ezin hobe daula. Polenta asko tokatu altzaizu gatia? Alpetan, bai, Italian, bai, amorra huediz, baina beti legor zamarra. Bai, Bai. Ez dakit gero beti erarila... Beti zehose launtzeko, ez da? Bai. Nekatxita, Ondo. Eta, zu bidaietan zain duen beharko zea, hoi edaten da ezingo ze, ibili urrengo gunean etapa eukita eta bestia, ez da? Bueno, nik ustet gehiena zaitu berdana eta gehiena emozionatzen zeaz beti alkola. Bai. Porque eraten dezu zerbeza bat eta, ostra, animauzea eta beste ba nahi dezu. Eta debilidadeakin, iparra galtzeko, zeituen egotezeaz, presto. Eta hor topatzen zu jendia igual bidaian daola, baina en plan parrandan batzuk, ez da? Eta beste batzuk engoia más buru belarri, ez da? Bai. Bueno, neu ere, ni jartzen eizenien modo viaje, asako juten naiz. Bai. Eta horrela jun berdezu, Baina horre hongo, beste bidaia bat, 3 hilabetekoa, parrandatxo bat, o nun baiten geldiune berexin bat, edo inbiarko zu, ez da? Beti. Eta nahiko edezu motel bat eta alkartu dira 2-3 pertsona bidaiatzen nahi dienak eta azkenian danak nahi debe hitz egin. Dana nahi debe konpartiu. Bai, eta horraztezeaz, eraten, da, venga. Eta mondietan gorako etortzezea. Hori da. Ikusi zuze platertxo egean iten hemen, Elegante, inditu bakailuan bolatxo batzuk, azpin jarri dio polenta, eta guain, tomatia, inberduna da horre abitu. Vale, ia dana pasata dakau, ezin hobe, ingoetena da ber, Hau, ezken ego azalaku intindu plastatu, zuk aprotxatzen zuen bezala maleta dana ondo eramateko. Dana, bota eserrez. Bota eserrez, dana ondo aprotxatu, vale? A ber, mingaina ondo garbituko dugu. A ber, gainiala duna, guain ez duen barroa batatzen, eta guain, no, se fina. Dana ondo arrepatuko dugu.
Hau, hemen txutziko dugu, zeatik bestela fibra txoiek basura bota behar dira, bestela gero arraska gelditzen dira danak. Eta zikindu eta taskau. Hau, ere baikendu. Hemen botako jouna da guain bakailuan, gainetikan. Piperran goiala kada bat. Hola bakoitzai. Ordu ere ja jateko. Ordua jateko, Bai. Guan ja, ez du, beste faltan botatzen lehenu ikusi duen erreportaia. Hau ikusten egia eta. Bueno, launak, hemen txedakau, gaur, mamenek eta bilokin deuna. Diala. Eta bueno, mamen, noa zuaz, uda hontan, guain, noa tokatzen zaizu jutia. Hori ba, a ber, bakaia hua harrapatzen detan bertan bezala, ondotan, Kabo Nortera. Venga ba, Kabo Nortera jun, eta bakalioa egarri, eta ez esan euskalduna zehala, bestela tiro. Bestela tamba. Bueno, hemen, falta zailo nadanik. Hola, brito, pixia falta zailo. Hola, botako jo, olio pixka. Txispa. Txak, besti gabe. Agur launak, eta mamen, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta... Pos ba. Hori da. Eutzi. Aio.